Manoleko ondo esan bezala, suhiltzaileak e, gure izenak esaten du bezala, e, sua itzaltzeko e, garela e, uste du e, gizartea bakarrik, baina gure lana gehien bat ikusten dut zuten ez, salbamenduak izaten dira. Baita, salbamenduak esaten dugunean, da, ba, trafiko istripuak adibidez, e, e hortsaparte eba eh, animalien eh, animalien inguruko eh, edozein eh, larrialdi edo emergentzia adibidez ba bueno listorrentzaren listor eh, inguruko inguruko guztiak E, askotan e, ere bai e, beren etxeetan e, arazoak dituzten e, gero eta gehiago gainera gure gizartean edadetuko, edadeko personaen e, laguntzera joateko, joateko orduan bate ba, irekitzeak eta, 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 eta horrelakoak salvamenduak ere e, konsideratzen ditugu. E, eta horiek izan dira, e, mila bederatzen da maika horietatik, e, mila eta hogeita mairu, seguneko berroita malo balen esan du bezala.